Ander Ros izango dugu. Hizkuntzalaria, bilbotarra, akaso bere berri izango duzue, ondala urte bete baino gehixo, azkoitiko testu edan, lastan gozo ederra, argitaratzen, bea filologo lanetan ibilizalako. Anderrengan beste bi ezaugarri azpimarrako nituzke. Alde batetik, teoria mailai ematen den inportantzia hizkuntza gaietan, aldetik kontzeptu ondo jartzea, metodoko ondo jartzea, hipotesi lantzea, kritikoa izatea, autokritikoa izatea, gauzak behin da berriz behitzea. Eta hortan esango dugu, badaukera olako almen bat, lantzen don gabe bakoitzea poliki zizelkatzeko. Argi oiar bate bezala, o argin oiar batek bezala. Beste eteo, bere etimologiako almena nabarmena da. Hitz bat, burun sartzen zaionen, horre ibiliko da, nundik zekin lotura izan daiken, ze paralelismo atea, zein izan daiken bere lehenengo eta bigarren zentzue, eta bar, eta bar. Hortako, hizkuntzalaritzako maixu haundin eredue saitu ido. Abiantzako, Coromines, Rawls, Michelena, Charles Colomb, olakok eredugarri die. Eta, maixu haundioin itzalpen, bere hegaldik iten ditu. Euskal Herritik Uraleta, Finisterretik Kaukasoa, edo Kretatik Faroea berda. Azken 25 urtetan, Uribe alden lana iten da bile, bertako onomastika korpusen ingurun. Legazpin berriz ere. Oen dela 27 urte. Etorri nintzen ona hitzaldi bat ematea, Gerard Barren eriotzaren 50. urterna zen orduan, eta Jose Luis Xuarteen bidez ona etortzeko aukera eta ohore izan nuen, da 27 urtegarrenean berri hemen nago, berriro ere Jose Luisen eskutik, eta ohore izan zen orduan, da ohorea da ez txikiagoa, orain berri ere, ona etortzea ez da. Oran eskerrak Jose Luisei Aitorri eta Burdinola elkartari oroar. Hemen eoteko aukera eman digulako. Orkezpintxu hori eskerrako eman da, zemar dut. 12 urte lehenago, oain dela ia 40, eta 19 urte, Die de Salazarrek eta zuen monografia ezaguna, ez da? Ferreriasen Gipuzkoa. Ferreriasen Gipuzkoa. Bueno, historia zea da, monografia bat, hola monografia, ioan lehen da biziko monografia zendoa, eta horre bota zigun filologoi holako erronka bat. Zer aporta genezaken guk, burdingintza tradizionalaren jatorrian argi ematen, ez? Zerbait. Eta iazan filologo ez genuen kasuik egin. Ez genion kontuari heldu orduan. 10 urte lehenago Manuel Agudek bat zuen idatzia, artikulo interesga a propósito de Burdina, eta hor biltzen zuen, Agud bakizue izan zela Coromina zen eskutaria, gero Michelenaren ere bai, eta beak tobarren materialak bilduz eta baliatuz, egin zuen Burdina hitzaren inguruan esan daiteken guztia, ordura arte esana zegoen guztia bildu eta sailkatu, eta baina arreskero ez da beste lanik apenas egin. Filologoak beste gauza batzutan aritu gara. Egia da, eta hor salbuespen bezala, bertan daukazu liburua, Erdi Aroko Burdin arkeologia eta Legazpiko zepadiak eta aztertu zituen berri ore Jose Luisek, eta hor bai egin zuen toponimia eta etimologia batzuk, eta baina hoi kenduta, oin arte ez da ez egin. Eta hori izan da, gu hemen egoteko motibotako bat, edo aitzakia, edo
buruan bagenuen, da noizbait zerbait egin beharko du, ezta? Eta azkeneko urtetan, atera dira, arrezkero, ja 15-tekoa da sextoako burdinotako euskal terminologia, artikulutxoa da, Iñaki Azkurenena, baina lexiko oso 16. mendekoa, oso interesgarria. Zerrenda da, ez dauka filologia aldetik inolako azterketarik, inolako, eta faltan ematen dugu zerbait, ez azterketa, baina kontestua, berdin, hor daukazuen beste liburua, Mitxelenak atea berria, goizutako burdinolen inguruan, lexiko izugarria beratxa, baina behin aipatu da, 30 aldiz jasoa da. Baina non daude, nola idatzita eta faltare ematen du filologok material hori. Baina material izugarri piloa ari da pilatzen. El Tratado Metalurgian Mertxe Urteagak paratua, hor ere lexikoari ematen zaio, baina ez dira azterketa filologikoak. Oain da gure ordua, hemendik aurrera lanean hasteko, ez? Hau da, Baneixen hiztegitik hartutako. Burdina jarri dut hor hitzen jatorriaz. Horretaz nahi dut gehiago hitz egin burdina hitzaz baino. Nola egiten dan, nola egin daiteken, ze metodologia dauen, hitzen historia egiteko, lexikologia historikoa egiteko. Burdinana izango da adibide bat. Baina horrek eskatzen dago gehiago. Arrazoia izan du, azmatu du bete-betean, alde teorikoa badula bere. Oinarria behar da, oinarri sendoa, bestela alperrik aritxo geinatek ez da. Eta Baneixek esaten zuen orduan, burdina hitz iluna zela, iluna. Eta kuriosoa da, baina burdina batzuela hor, permutazio arraroa, bitxia, gero helduko diogo pixkat. Hori oain dela 150 urtez. Saio asko ondira, asko eta asko, baina ez da ezer argitu. Oaindik, kasia salida hor gaude esan litxeke. Burdina hitzari buruz behintzat. Eta orokorrean, burdigintzako lexiko guztiaz. Etimologien ordua 2019an atea zen Euskal Hiztegi Historiko Etimologikoa. Baina izenburua hola badu ere, gero hor zehazten da, 200 hitz direla. Ez da hiztegi bat, da astapentxo bat. Oain ematen dira baldintza hizkuntzalaritza eta lexikologia historikorako inoizkorik datu gehien daukagu, teknologia aldetik big datan munduan bizi gara, ez da etimologika oso garrantzitsua da datuak eskuratu alizatea, ez da. Iz bildumak eta toponimo bildumak, monografiak ari zaizkio pilatzen, eta oain badugu inoiz, baino material gehiago. Metodologia bera ere, hizkuntzalaritza historikoak ere urratsak eman ditu, eta izan liteke ordu ona, pentsa liteke urrezko zazoi batean gaudela, baina izan beharko nuke ezetz. Aingura, ez dakit, 40 urte atzerago edo 100 urte atzerago ainguratuta gaudela etimologian kontuan. Naiz eta hiztegi etimologiko bat atera berria den. Horri heldu nahi dio pixkat. Burdinarena eta beste hitz batzuena kokatze aldea. Burdina aipatu dut, eta gero gainerako lexiko guztia. Ematen du bere isteako meni dela.
burdinai buruz asko idatzi da, beste lexikoi buruz ezer ez. Beste lexiko badakigu berria dela. Burdingintza tradizionalak, historikoki, burdina izan daiteke zaharragoa, izan daiteke ez da. Burdina asko zer lehenagotik ezagutzen da, eta iza zaharragoa izan daiteke. Ez dakigu zaharragoa den. Lehenagotik ondietua ezaguna izateak ez du ezan nahi, izena berriztu egiten dira. Eta gauza zaharra izan arren, gauza berdeak betidanik egon dira hemen, ez? Baina berde iza, ez da modernoa da, latinetik hartua, etengabeko prozesuan dago lexiko guztia, ez da. Eta bi lan dira. Nik uste burdigintzan inguruko lexiko guztia bildu behar dela, aztertu, bidea ematen digu konparatzeko, Kataluniako, Frantziko, Italiko, zer guztia hartu, izan ere oso aberatsa da. Ola batean, 1000 pieza eta zeuden, eta bakutza bere izena, ez da, 300-400 bat izen inguru dauden, hitz inguru dauden. Eta aukera ematen digu horrek, Europa osoko zerak hartu, eta elkarren ondoan jarri eta konparatu alizateko. Horretarako, lehenago bilduin behar da, azterketa filologiko zera egin, beste hizkuntzetakoa ere eskuratu, saio asko egin dut eta gauza gutxi lortu dut. Kanpoko lexikoai buruz, ez dago italian zerbait, baina ez dago lan nola askorik ere. Gu hasi gara horretan ere, lexikoa iztegi propio bat filologia aldetik, filologiako tratamenduarekin prestatzen, baina hori izango da, hemendik aurrera hurrengo urtetako langintza. Etimologiaz. Lexikologia historiko nahiago dut, baina erosoagoa da, etimologia ezagunagoa hitza, eta horretaz. Eta adibide etxo bat. Bi zera ikusten dut hemen. Zera eta hurrengoa, eta hori biltzen, duda, zer dudan. Etimologian, 4 aro edo bereiztuko nituzke. Lehenengo historikoa, prehistorikoa, etimon grekeraz da benetako zentzua. Eta orduan, hasieran etimologia zen, hitzen, eta orduan mitoa zegoen. Mitoa besterik ez burdina zertzen, sideros griegos, ez? Siderala eta kanpotik zeruti datorkigun zerbait. Ez zegoen besterako hizkuntzalaritza hasi gabe zegoen. Eta orduan ez zegoen etimologia berezko. Baditu hor, astarloa eta gure apologista guztia, ez? Inolako oinarri gabe edozein gauza. Edozein gauza. Mitoekin lotua, baina gero, bigarren zer baten, sosirren aurretik Gabelentz, Euskai buruz arduratu zen. Orduan etorzen konparatibismo, eta Bob, eta konturatu ziren, hizkuntza ezberdinetan, hitzek bazutela antza. Father, pater, aiba. Eta hasi zen orduan hitzake konparatzen forma. Zentzuari ez zioten garrantzi berezirik eman, nahikoa zuten hasteko formarekin. Hitzak asko aldatu dira hizkuntza baten da besten, da orduan konparagaiak gutxi ziren. Orduan, azkenean konparatzen erroak. Eta erro da gauza konstrukto artifiziala. Ez da, hitz jakin zehatz bat bere esan nahia duena da. Eta hor, konparazioak heteroagoa dira. Eta neurri baten
horretan ere horrekin jarraitzen du. Euskal hiztegi etimologikoan, nik esango nuke, gaitz hori dula. Asko jotzen duela erroetara, erroa, berrio bueltatu gara erroen zer horretara. Baina, Sosirrek eta konturatu ziren hitzek bi aurpegi dutela, ezta? Abiazia, adierazlea, forma eta zentzua. Eta ez zela nahikoa forma konparatzea. Zentzua ere konparatu hartzen. Eta hemen, adibide bat jarri dizuet, gabia. Gabia den, ez dago, oletako zer bat ez, mailuaen aga, gabia. Formaz, bitu, orotariko euskal hiztegiak dioena. Etimologia ematen du. Gutxitan ematen du orotariko etimologia. Garbia dienea, Michelenak zerbait horren inguruan esan duenen, eta hemen ematen du. Podría tratarse de un representante del latín cavea. Formaz, perfektoa da, ez? Gaina gabi edo gabia da, eta gabia baliz are argiago. Eta geho horra saltzen ze esan nahi duenez, llamamos en vascuence, al martinete, en las ferrerías. Baina gero, baldin bagoaz latinozko hiztegi batera, hor duzue Levi izena, kabea. Hori da, erderazko kabidaz, kaberna, hori da. Beti ere utxartea. Zaila da imaginatzea, mailu bat zea utxarte bezala. Baina, adiera guztiak. Bata da, birkeix, abia, gure kabia. Hori da, latinez, kabia, kaiola ere bai. Hor, hemen daukazue, orotariko ematen duena, hor ez du etimologiak ematen. Hor esate, latinezko kabea, ez? Besteaekin hausartzen da formaz, berdina delako, berdina edo, zan dut, erator daitekelako, fonetikoki, arazoi gabe, hemen, ez da forma bakarrik, hemen esan nahia ebera da, ez da ezer izbera da, latinez kabia, baina hor ez da hausartzen eser esatea. Naiz eta hemen formaz gain, esan nahia ebera dugun. Zano, etimologia egiten da, oraindik ere, formari bakarrik begiratuta. Eta badira 100 urte luze, besteaz konturatu ginela. Eta gabelentzek oso argi zuen, esan nahiari formari besteko, edo are garrantzi gehiago ematen zion formari baino. Baina, bai, onartzen dugu, baina gero praktikan ez dugu. Atzera bueltatzen gara behin eta berriro. Bide honetan ikusi daiteken bezala. Beste laugarren eta azken urratza litzateke, hor daukazue Pierre Vilar, ez da filologa jakina, historia, horrek asmatu zuen kontzeptu bat, historia totala. Hori, gutxi arabera, hori da azken etimologia, lexikologia historikoaren modernaz. Ezaguarri. Bestea da William Labovek, bain zuen aldaketa linguistikoaren atzarriak liburu bat, 3 liburuk iten. Lehenengoa zen, barneko faktoreak, liburu bat. Eta beste bia ziren, bigarrena faktore sozialak, eta hirugarrena faktore kognitiboak eta hizkuntza aldaketa buruzko zer batean, lan sakon zer batean, barneko faktoreak eren bat. Ze garrantzia ematen hasi zaion testuinguruari. Ez formari, ez esanaiari. Horrez gainera, historiari. Ez da nahikoa. Adibide bat jarriko dizuet, oso ezaguna dena, Golostri, hori da gure Gorosti, non eta Sardinian, ez?
izbera da, esan nahia bera da, 3 silaba, ostras. Hori baino argiagorik, golostri, ia bera, eta esan nahia bera du. Testuinguru aztertzen baldin badu, 3. zer hori, testuinguru historiko, etnografiko zer guztia, kasualitate hutsa da. Gero sakonago aztertuzkeo formarena ere, konturatzen gara golostri dela, 100 formaren, bat. Baina batzutan, naiz eta forma, eta zanaia bera edo bertsua edo kompatiblea bateragarria izan, bestea ere oso garrantzitsua da. Eta besteak lagundu behar digo. Ez diko balio iz bat, hemen didator, gero historikoki ezin bada azaldu. Horretik importantea, Antonia azaldu diguna. Europarekiko, ze burdina inondik etorri bazan, galdera egin nahi nuen lehen, baina Europatik etorriko zitzaigun. Lehenako garaietan ez, burdina bera, auskalo mediterraneotik, baina burdingintza, Genovesa aipatu du, Italiatik zerbait etorri zaigun, baina herri germanikoak aipatzen dira, nahiko genuke lexiko aztertu hangoa, haber izen bat, boga adibidez, boga da mailuari eusteko, zera da ardatza, ezta? Eta ardatza baditu hori, ardatzari eusteko hori da boga. Boga katalenez ere boga da, eta italiaraz ere boga da. Iz bat, bat ez da nahikoa. Enara batek ez du udaberri egiten, ez? Edo uda egiten, behar da gehiago. Horregatik nik ere burdina aipatuko du, baina iz gehiago behar dira. Bestela iz bakar batek ez du. Etimologia modernoa, zera da, etimologia historia linguistiko osoa. Danako noa hartu, faktore guztiak. Hori beharko luke, iz batek gogo betekoa izateko. Itzilunei buruzari bagara, burdinari buruzari bagara. Fede hitzak, ez du behar, fede, ez du bueltai behar, baina hitza iluna bada, behar du, beharko luke. Beste adibide bi, bat, euskal hiztegi historiko etimologiotik hartuak. Gudu hitza, oain guda esaten da, baina hori hitzarra gudu da. Bestea da Larramendik asmatutako edo. Esan izan da, hitz germanikoa izan daitekela. Zer dio Lakarrak eta bere taldeak. Germanikoa oso mundu zabala da. Gotikoa da, ezagutzen den hizkuntza germaniko zaharrena, baina godoak etzien hemendik. Bisigodoak, baina ematen du pasatu baino ez ziela egin. Baditugu frankoa, baditugu normandoa, baditugu. Eta orduan konparatzen da beti, zaharrena delako, testigantza zaharrena dituelako gotikoarekin. Eta orduan, baina gotikoa urruti dago, ez digo balio. Orduan ez konparatu gotikoarekin, bilatu anglosaxoia edo bilatu, frankoak bai izan ditu gure artean, ez? Frankoak eta eskandinaviarrak, normando deitu edo vikingo deitu, bisigodoak akaso, pasadan. Eta orduan, alternatioa bezala, akudir, perkudir edo sakudir, hitzen familiaekin lotu daiteke. Gerra, gudu. Gudu da gerra eta batalla, biak. Euskazarrean, eta zera sonartzeatik, bide germaniko sonartzeatik, akudir, perkudir edo sakudir familiaekin. Horren kudut asteriskoarekin, ez delako kudut izango litzateke, partizipioa
kolpatua. Ez dago dokumentatua, eta beharko luke, testu asko daude, ez dago lakorik, eta kutut izan liteke kolpatua, baina gero, bata da forma, formaz gudut, ondo, erosteko modukoa. Baina gero zentzua, pasatu bargara kolpatutik gerrara. Bai, gerra nahi kolpea daude, baina kolpatu partizipe batetik gerra izeneko sustantibo batera, esplikatu behar da hori, eta ez da erresa. Baina kudut hori, ez da existitzen berez, ez da dokumentatua, inondik ino. Eta zerak errefusatzeko, zer Germaniarra, bide Germaniarrak errefusatzeko, aztertu behar da, mundu germanikoa sakonago, ez? Eta, badaude, ez dakit, txiki ikusten dut, esaten du batek aipatzen duela, forma bakarra aipatzen duela, beste hiztegi batean, aurkit deribatuak, eratorriak, gudut posible horrenak, ez bat, 60 bat, oso erabilia ez gotikoan. Oso erabilia izan da anglosasoian, zarrean, ingles medioan edo izugarrizko. Eta beste arazo bat ikusten diote, gund. Gotikoan da ene bat du, gund. Eta gund bihurtzea ezinezkoa, fonetikoki. Aztertzen badia mundu germanikoko beste hizkuntzak, germanikoen barruan ND talde hori desegiten da. Eta Ganer da olakoak badaude ja germanikoan bertan. Bilatzen diela, ez dakita izakiak, edo lana hartu nahi ez, edo hor bago tabu moduko bat ere. Germanikoak ez dira hemendik ibili, beste batea begira dezagun. Hitz bat. Aipatu izan dira germanismoak Euskararen historian 6-8 bat. Eta orduan adia banan desmontatzen. Gudu da ezagunetako bat. Bestea xilarra. Urre zuria. Hori askotan aipatu da. Baina aipatzen da, konparatzeko, xilabros, konparatzen da, baltikoko forma gotikoak, xidabruz da, konparatu, badira, xilberria bera ere, urbilakoa da. Xiler ere, germanikoen barruan, taldea desegin da, gure xilar, forma asko ze urbilagokoak, baditugu. Esan nahi bera, xilar, hor ez dago, esan nahi aldetik, perfecto. Eta forman aldetik, xiler badugu. Xileretik zilarrera, ez dago zerandirik. Xilabro sartzen badugu, forma gotiko zea, urrunago eratzen zaigu. Ogan da, nora begiratzen dan. Begira da kontua ere bada. Luze sartu gintzezke detaileta, danak bertsio idatzirako, laster asmoa badugu dana argitaratzeko, hor izango dituzuen detaileak. Badago beste xirara bat. Jose Luise bere lehen aipatudan lanean zehetzen duena. Eta hau, zuzenean dago lotua burdina munduarekin. Zepa edo burdina egitean agoak gero usten duen zamarra, zarra. Zirarra ere esaten zitzaion horri. Zirarra, zidarra, Bizkaian. Hiztegian, orotarikoan, agertzen da, etzaio zarrera berezirik, lema berezirik ematen. Besteren barruan dago, eta gero, orotarikon onomastikara aipatzen, toponimoak eta aipatzen dira, forma zarrenak hortik datoskigolako askotan. Eta hor, aipatzen dien xilar, plata horretan aipatzen dituen xirarrak
nik esango nuke guztiak ere, diela, ez da beste esan nahi bat, beste adiera bat, beste hitz bat da. Forman konfluitu dutenak, bat egin dutenak, baina jatorri ezberdina, ezan nahi ezberdina, beste lema bat beharko lukena. Eta Zirardui eta Zirarrusta, hori da Dimako auzo bat, hor aipatzen da, hola zeuden, auzo horretan, ze Pazubi dago handik gertu, eta segurazki zirar horiek dira gure zirar. Bueno, Zirarra. Eta hau, ez dut iztegi batetik, hau da Wikipediatik hartu. Baina oso argia. Bereztu egiten du. Hor nahaztu egiten dira biz, xendr, frantzesa hautsa, zeniza, latinetik. Eta bestea ere, bueno, antzeko da, ez? Bestea ere hautsa dira. Baina jatorri ezberdina dute. Bata jatorri germanikoa, Sinder hori, gaur egunean oain de Sinder hori da, zepa, eskoria. Ferrerietan, oletan hori zen, Sinder. Gure Zirarra. Hemen berrioa ND gund bezala. ND euskeraz komplikatua da. Problematiko izan liteke. Baina germanikoen barruan, baditugu, ND hori ja, germanikoen barruan ja, desegindako ziner eta beste variante asko. Sinder hori, zindar, gure txingarra bera dela esango nuke. Eta txindar horretan, gu baditugu txinar, inar, euskaraen barruan ere, ND talde horiek deseginda. Euskaraen barruan. Ez baditugu germanikotik hartu zuzenean taldea deseginda. Baina, esan nahi antzekoa dute txingarrak, ze hori da, agoak, zera da, burdin goria, burdin masa goria, bestearekin naztua. Bueno. Gatozen burdinara. Ez dakit, zenbat nahiko nuke. Bueno. Joan intzaiten bora ginen, ez? Ordola, oso. Burdina. Hor baduzu atlas, hizkuntza atlasa, ez da, euskaltzen dek. Hor burnia, Gipuzkoan, eta Bizkaiko zer baten, kostaldean, Plentzia inguruan, da hor ere burni. Eta gero, burdina, bai Bizkaian, eta bai ekialdean. Eta burni erdian. Bueno, burni gaur egun, baina forma historiko zarra dudai gabe burnia. Testu zarretan, Landutzioren gandigazi, burnia, eta isastik burnia, zea burniarik ez, balizko olak, burniarik ez, olak, burnia, forma zarra. Hori galdua da. Burdina ere, burdina berezko Bizkaian burdinie, gero galdu, hori ere galtzen doa, ez? Eta ekialdean gehiago galdu da, hor parentesi artean dago, baina forma zarra aduna da. Ez da bisilabikoa, importantea da, burdin bisilabikoa eta burdina iruzilaba. Ez da bat bakarrik, horrek silabazioa guztiz aldatzen du. Baditugu lako arno iparraldean, eta ardo eta Bizkaian ardau. Ardau, ene bat galduko zuen, ardano eta ardanotik arno. Baina arno iparraldean dugu. Berizketa dialektala ezberdina da. Gazta ere badugu, gaztai, eta iparraldean gazna. Hor ere berriro, arno, gazna, iparraldean. Hemen ez, hemen sudurkaria duen zea erdialdeko forma da. Ez iparraldekoa, pixkat. Baditugu beste batzuk barren, baina degabekoa dira. Badira olako beste batzuk. Horregatik, neisek esaten zuena oso mutazio
bitxia. Ezagutzen ditugu olakoak, baina orduan, etimologia baten egin behar da, forma berreraiki. Hemen kontzeptua badaki zein den. FE, forma. Suposatzen da, danak etorri behar forma bakar batetik. Orduan, zein da forma zarragoa? Burnia, burdina, ezin da esplikatu. Bi adia posible eta gehiago ere. Ez da burni eta burdin bakarrik. Badago hirugarren forma bat eta da burnina, burnin. Lehen aipatu duan Iñaki Azkoren lezik hortan, agertzen da, burnin erdira, erdibana aitea. Enaguatxeria, gure eskualdean. Ganantziak erdibana aitea hori zen, aburnin erdira. Eta oso 16. mendean hasierako zeadia, gaina askotan jasoa. Eta burningela, eta burnin... Gero goizuetakoan ere, burningela berrio eta burninpala. Eta toponimen ere badira burnin batzuk. Burnin. Ez da bakarrik burnia orduan. Azalpen posibleak, izatik burdina izatea jatorrizkoa, eta hortik burnina sudurkarien asimilazioz, eta hortik geho bokalartekoen galdu izana, posiblea da. Hori esplikazio hori eman izan dute, Michelenak eta. Baina kontrako ere bai, burnina, ene bat, Bizkaian batez ere premia, ene bat, iatoa apurtzeko sartu izana, eta gero hemen kontrakoa, sudurkarien disimilazioz, burdina ematea, hori posiblea. Bi horiek planteatu izan dira. Baina izan liteke burnia, hirugarren hori kontuan hartu ez den horretatik, burninatik burnia atea liteke, zuzen, eta burninatik burdinare atea liteke disimilazioz. Orduan, burnina izan liteke zarra, baina baita beste biak ere. Eta gero badia burdina izan liteke, hori berreraiki liteke eta hortik burdina, palatalizatua eta burdiniatik olasnia zera esplikatuko litzateke. Eta gero asimilazio konsonatikoa da, burdina, batez Bizkaian eta ekialdean ematen dienak, Bizkaian burrine oso ohikoa da. Printzipioz esplikatzen da, sekundarioak, baina kontrako ere izan liteke. Burdina erre batetik kasua badaude. Burdinatik atea liteke burdina. Ez dago modurik, fonetikoki, bati lehentasuna emate gau da. Eta testuetan, zein da zaharragoa? Horrek ere eman liezaguke laguntza. Ez testu zarretan, hau. Ba ez. Testu zarretan, nik uste lehengo aipua dela landutziorena, iztegi testuetan, burnia. Baina gero segituan dator burdina. Handik, eta toponimian. Toponimian ere agertzen dira asko begabeko formak. Eta bota izan da, burdinatik ote datozen. Bata gero malen gaipatu dugu burdinola, zeurazki ez da. Leitza goizutako mugan hor urdinola. Ola gaudo. Urniolan ere, aiako bazterria da gaur, baina ola izan dakoa. Ola izan dakoa, urniola, argia da. Bizkaiko zornotzan ere topatua du bat, burningurutze, burdintxueta eta urdintxueta. B eta B gabeko formak. Baina hemen, forma zar guztiak izango liateke B gabekoak. Eta pixka kontranatura, beharko genuke kontrakoa. B galtzea izango litzateke, espero genukena, eta esalderantziz. Eta dokumentatzen dira, 14. menderako, urni, urdinola badago zerekoa, baina oi hartzun ere badago, burdinatik ote datoz,
ez dago, ez da, kasu batzutan ematen garbia dela. Esplikatu behar, zergatik testigantza zarretan ez dugun erskaria galdu den, kontrakoa esplika leiteke, forma zarra ugabeko izatea, eta gero hartu izana, baina lexikoan badaude, ustarria, idiak ustartzeko, ustarria, Bizkaian buztarri, eta be horiek batzutan sekundarioak izan daitezke. Baina ez da bide galduta gaude. Bietatik bilatu behar dugu. Bilatu behar dugu etimologia bat bilatu nahi badugu, burni, burdin, burnin, urni, fonetikoki dana dielako posibleak. Urnitza hori Nafarroko despoblatua den orain Urnieta herria bera. Ezin dugu, fonetikatik ezin dugu. Eta hau ere importantea da, burnia da dokumentatzen lehengo forma, bestea dira toponimoak. Toponimoek hitzek ez bezala ez dute esan nahirik. Ez dute esan nahirik. Hombre, hola bat baldin badago, bueno, erreferente horrek laguntzen digo, ezta? Baina ez dute esan nahirik. Orduan, urnieta zer den? Ez dakigu. Eta urdinola izan daiteke, urdina. Koloreagatik edo izan daiteke auskalo, ezta? Urdinzubi eta hor ere biak, burdinzubi. Burdinzubi uste luzaiden dagoela, burdinezko zubi asko daude, arriskoa dauden bezala, eta orozkon esateko urdinzubi. Badira kasuak, baina noizkoa motivazio semantikoak. Esan du, forma bat bilatu behar da, hor ez dugu, ez dago erabakitzerik. Esan nahi aldetik, ze motivazioa daude Europako hizkuntzetan, burdina izendatzeko, edo gogortasunagatik, ostazunagatik, astuntasunagatik, astuna, deitzea astuna den, baina metal astuna ez da burdina, metal astuna beruna da. Gehien bada gogortasuna, eta hor euskarak ez digo laguntzen. Gogor da burdin, gogor edo gotor edo ez daukagu. Kolorea beltza esaten da, blacksmith, baina hori igual ikatzetik. Errementariak beltz bai, baina burdinetik baino ikatzetik, beltztuko ziren. Gorria da, ez? Iturri gorriak eta emati, ez da, kolore gorria da burdinarena edo minelarena bintzat. Kolore urdina ipatzen da, jakina, euskaraz burdina dugulako. Baina igual hori da adok bilatutako ez da berez, eta gero bat nuen, denbora duen, Eisvogel txori baten, gure Martin txori ez da? Arrantzalea, Martin Arrantzalea. Hori da, alemanez Eisvogel, Eis da burdin txoria. Eta esplikazioa hiztegi etimologikotan, ez urdina duelako, urdin metalikoa. Egia da, urdina badula, baina gorria ere, laranja. Eta leyenda badaude, hori esplikatzen dutenak. Zerura joan zela eta eguzkiarekin erre, normalen kolore gorria horrekin lotzen da. Ez derrigorre urdinarekin. Ez digo, urdinetik etor liteke. Izan liteke, burdina eta urdina jatorriz izbera izatea, eta esan nahi ezberdin hartuta, orduan forma ere, berizte, hori joera, formak berizten dienean, orduan esan nahia berizteko joera dago, eta alderantziz. Jose Mari ikazian egon, etzan, Bizkaian etzan, ez? Etzan da etzin, ez? Bi forma. Eta bi forma dien, ez? Etzin ekialdekoa, etzan erdialdekoa, erdialdean babietakoak. Eta orduan, bi forma daudenez, orduan, joera da, esan nahia ez berdintzea, ez da? Nabardura bat sartzea forma, orduan izaliteke. Urdin da burdin, sortzez bat izatea, eta gero, eta horrek esplikatu guke forma zarretan urdin agertzea.
baina motivazio semantikoa, metonimiak. Metonimiak ere oso zentzuak aldatzeko, zentzu berriak hartzeko ohiko bidea da. Metonimia da osoak zati bat edo zati batek osoa izendatzea, ezta? Armak. Armei esatea el hierro, ezta? Pistolei, zerei, espatei, burdinezkoa zielako. Garrantzia, pisua. Erdera esaten da, quitar hierro al asunto. Badira olakoak. Objektuak edo zein plantxa ere, burdina. Edo ferra da berez hori, ezta? Metala, burdina da, claro, metalik zerena, behinena burdina zen. Orduan metala da hitzak nahastu dira. Batak besteari eman dira izena. Brontzea ere nahastu dira izena. Baina euskararako ez digute laguntza. Ez digute pista argirik ematen. Urdina kolorena, akaso, eta orduan sartu naiz ja amaitzeko. 3 etimo posible. Bata da burnia, lehen zeuka aipatu duzu zer ezta. Hori burnia da, brinia, hoi da justo hoi, bularra da, berez, breastplate, berez, hitza da bularra, bular plaka, bular plantxa. Baina gero ilundu da bularraen zentzua, eta deitu izan zaio piezari berari. Erderaz, hori da, koraza, ere bai, eta koraza larrutik dator. Koratioz, larruzkoa. Horren, nahaztu da materia, ze materia segina dagoen, gero horrek eman dio izena. Orduan, euskeraz posible alizateke hitza fonetikoki izbera da, ez luke arazoik izango, bular plantzea, eta lako batean burdinezkoak zielako, gureak, ez da, zerritan egiten ziren, hemen? Peto edo espaldera. Bai, zerritan esan duzu herri bat zen. Gerrikaiz. Gerrikaizen. Nola burrizkoa ziren, ulertzea bular zeabarik, burni, eta zentzu traslazio hori eman izan, aukera bat. Hau ez ziren egiten ziren burdinoletan edo jakin batzutan egiten ziren, da komerziatzen ziren zeretako bat, ezta? Beste, hau zen, nik ikusten nuen, baina zuek ez. Bueno, hemen, Bruna, Birne, Brinia, Brunio, zer, hau da, Galsen iztegi, alemanesko iztegi etimologitik hartua. Beste bat, ez da, zein... Bigarren bat, burdinia da zama. Inglesez burden hori da zama, ezta? Astuna, ere bai, burdina esan dugu astuntasunarekin lotua dela, baina bia dira, kargamentua, itsasontzi baten zama, hori ere. Eta formak, iztegi, kleinen iztegitik hartuak, burden, birden, birten, eta etimologia horrena da burtinia. Fonetikoki ere ez luke arazoik izango. Esan nahia hemen, berriz, esan nahi lerradua izan beharko luke, metonimia bat. Burdin sama bat, burdin karga bat, eta, burdin karga bat da, gurdi batean, edo itsasontza hori burdina da, eta hori karga da. Pia dira, ezta? Orduan, alako batean burdina esan dakioke, edo zera esan dakioke. Eta hor, eman daiteke zentzu traslazio hori. Eta beste bat, burnin, hori baliz, burnin ere da, goria, burdin, edo markatzeko burdina. Hori, Briesen iztegitik, Brennen brand name, markak, zerbeza eta markak, brand hori dator, zea burrinez markatzea da brand. Eta burnin, gero adjetiboa, jakina, izan liteke, gauza bera. Burdin goritik, edo markatzeko burdina izatetik, burdin badute euren problema, euren zea, baina aukera bezala astertzeko forma baditugu, esan nahi traslazio posible bat ere bai, eta behar da, kontestu historikoa, Europarekin, bakoitzak samarena
samaren horrek eramango gintuzke burtinia merkatal zerera, ez? Burdinkargak mundu horretara eramango gintuzke. Bularrarena horrek hori ere bai, komertzio gerrako termino asko dia germanikotik hartua, hori Kolominasek aitortzen du. Inon begiratu behar du armak izena ezertzeko, germanikoa da. Eta hori ere arma da. Baditu euskeraz beste hitz pare bat, zeakin eskutu egin lotua germanikoti datozena. Hain naiz germanikoa gora eta bera, latinezkoak orokorrean latinetik hartua ditugu. Hau dira salbuespenak. Altzairua iban ezakeen, edo ez dakit, Jose Luise gero hola aipatuko duen, latinekoa dira ia denak. Eta latinezkoak eramango gintuzkete, igual harreman monastikora. Hipotesi da, burdingintza moderno honek komentuetatik sartua zela. Eta orduan, latinezko horiek hortik, eta bestea zein zen, bueno, kontestu historikoa hori izateke, bai.